Gabon ikusentzuleok gaurko bihotz kontuak pailozokeriaz josita datozkigu, gonbidatu berezi batzuen eskutik. Hemen ditugu gurekin Pirritx eta Porrotx pailazoak. Gabon bikote. Ba, zuekin elkartzeko irrikitan orain bi gehiago garata lotan utzi ditugu hori bai, Ba, besterik gabe zuzenean galdetzen hasiko naiz. Zuek biok lankide bakarrik ez, maitaleak ere bazarete ez da? Ez. Etxe berean bizi gara Mona Josefinarekin. Bai, gu gara lagunak, azeitunak eta babarrunak. Bai, Eta nik asko maite dut Pirritx. baita nik ere. Zuk Pirritx, maitale asko izan dituzun fama daukazu. Bai, Bai. 11.000 pertsona. 11.000 pertsona. Ez, Nik ikusi ez, nuen, Bai. Nik ikusi nuen eta Pirritxek... Bai. Porrotx, zuk diozu Pirritx asperenka ikusi zenuela, baina zeu ere etzinen atzean geratuko maitale kontuetan, ez da? Arte zenbatzen ere astuta daukat, begira. Bat, bi eta bi, bi. Pentsatu gabe egin behar duzu, bat eta irotake. Bat, bi eta bi, bat eta bat, nola da Pirritx? Gero azalduko dizu. Gero ezako bai. Gainera Porrotx, zuri baso zain gihartsua gustatzen zaizkizula esan dit txori txiki batek. Bai, hoxe. Bai, gozoagoak eta samurragoa direlako. Bai. Mutilok, agian ez nedik ez, baino gozotasunea badugu. Denok eman dezakegu maitasuna. Eta elkarrizketa amaitzeko, gauza bat eskatu behar dizuet. Utziko didazue argazki bat ateratzen, txirrimirri eta txiribitoni bidaltzeko da. Bai. Denetxaka gaude! Bai. Osondo bikote, eskerrik beroenak gurekin izateagatik eta bihotzeko kontu ezkutuak kontatzeagatik. Mila esker bihotzez eta hurren arte. Eta ikusle maiteo, datorren astean, bihotz kontuak saioan, Andoni Ortuzar jeltzalea izango dugu gonbidatu. Ortuzar jauna, hile implantea egingo duzula zabaldu da edabideetan. Hala da? Eske hori, hombre, ja nahikoa da. Entzuten ari garena da gezur hutsa, borobila. Eta nahikoa da. Mila esker eta datorren igandean hortxe ikusi nahi zaituztegu. Bitartean, ongi izan bihotzak.